Kaixo eta ongi etorri 8. kapitulura. Altxorrak merkatuan. Gauzat, que fuerte, 8 kapitulogoaz, ez lehi. Ta bueno, esango zue, zertaz itzengo zue, zenekin, zarautzeko altxor batekin itzengoet eta maitasun kontuataz. Lara Zapirain! Kaixo, Lara! Kaixo. Ongi etorri, por fin, Bai, por fin. A ber, egia pixkatitxo egin deula zuek bakizu esan pelaioak izan dia, eta pixka esan pelaioetan como que ez genula grabauko gure honeako. Bai. Eta orduan, oan ja bukau diala, pues ja hemen gaude, juntatu gea, ia ez Por iritsi. fin. Bueno, hori kontauzuk? Ni segura? Bai. Bueno, Larakin, Markel eta ni gauga Larakin 10 ditan. 3 gutxi aldea hola iritsi gea. Eta ze gertatua, gozaldu deu, tal, nei tostada pixkat gatzez bete zait. Hori bai bastante desgrazia izan da. Osa, gatza botatzea juntzea eta Dena. potia gainean erori zaizu. Bai, olai joan ere bizitza azken aldian. Eta gero kotxe hartu deu... Más mala suerte, para variar. Bueno, es verdad. Kotxe hartu deu, zure Ferraria, pixkat aparkatzeako orduan, Larak ez balen magu bostaldiz sartu kotxea, Ez naiz ona aparkatzen. Arregia pixkat identifikauta sentiu naizela, nik gero dala gutxia eta etkarneta, y eso de aparcar encuesta, tela. Negozat esango izute, normalian da, nik uste gaurtik aurrea oso lagunak izango gehala, baina normalian kotxean lagun batekin juten naizenean aparkatzeko orduan, bate izate dut, por favor, sal del coche, eta me diriges. Karo. Porque bestela problemas. Karo, egia da... Arazo larriak. Momentu hortan Markel danik kotxean jarraitu deula eta ez dizugula lagundu. De hecho, igual, hasta situazioa okertu indeu, deskojonatzen egon geha. Hor nire partetik barkamenak. Zaniatea naiz etxetik antio, kriston txukun, perfumauta, garbi. Tatea naiz kotxetik izerditan. Bai, la pobre, bai. Baina, ez da notatzen, behitu ze guapa etorrian, kolore berdiakin que jende asko kesangula, berdia, bere kolore favoritua, zeba berdia. Baitu, esan bertzet, oain ontaz itzein godeu, zenik hemen maitasunan inguruan itzein, baina ni, bazpare, gaur horoskopo irakurriet eta kantzer naiz, el mejor signo de todos, el más emocional, el más intenso, el más profundo, el más pasional. O sea, ¿quién no quiere estar con un cáncer? Esto? Bai. Entzun mesedez. Eta, esatezun, hilabete honetan edo kantzer garai honetan, berdez jantzi berdeula, para atraer cosas. Orduan, nola, hau, publiko ingoan, berdez etorri naiz. Bazpaet. Oso guapa etorria, una diva. Ez dakit dakurezun Sagitario eta zeo zen, Sagitario naiz. Sagitarioz... Normalean Sagitario ondo erortzeare, bai. Como que somos muy risueños. Bueno, a mí me caes bien. Hombre, faltaría, ¿no? Entonces, bai, Sagitario... Bestela etzinan hemen ongo. Digo. Nere horoskopo favoritua Virgo da. Bai, Es que nik egia esan, ez dut asko jarraitzen horoskopoan asuntua. Pero, he de decir que hemendikan aurrera kantzerak zazten denak, me kaiz. Bai, kantzer bien, Bai. Somos muy cuidadores. Bai, notau da kotxean. Ai. Ta bueno, ja esan ningo duz zertaz itzengo deu, no? Al lío, porque es que gaurko tema nik uste itzein inbergenula, de hecho, asko onga pentsatzen ze puntutatik jo, ze ikuspuntu ikutu zein ez, ta erabaki deu bere osotasunean itzengo dula maitasunataz. Maitasun ligoteo munduataz, ez da? Ta bueno, bilak pixkat raiauta gaude tema horrekin. Osa, nik uste mazke podcast kapitulu bat izan pixka terapeutikoa izango alau. No? Bai, hemen beti batea aurrea. Eta, hasi kontatzen zure egoera, ez dakizu nola zaude, zemu zaude maitasun aldetikan? Hain nahi naiz ni nire lekua bilatzen, nire ideak argitzen, jakiteko zena eten da ze ez deten nahi. Ordu, momentu honetan bakarrik nao, baina ez dut nahi bakarrik egon. Vale? Nik maitasunan bila nao, norbaiten bila nao, eta zer gertatzen zait?
hainbeste lantzen hain naizen hortan, ba, gauza asko komplikatzea da, ze filtropia bat jartzen dituzu. Eta filtropia bat jartzen dituzu, eta orduan pertsona horiek ez dira azaltzen. Eta orduan jendeak esate dizu, no, es que exiges demasiado, es que Lara, relájate. Pero es que luego nik ikuste ditut ezagunak, pues hori daudela baien bikoteekin, da igual, baien bikoteekin konformatu dialako, baina eske nik adibidez hori ezingo nun, nik ezingo nun baiek dazkaen pertsona horiekin konformatu, que sí, que Claro. estarán enamoradas y todo. Pero igual esas personas también tienen muchas red flags que yo no podría pasar por alto. Claro. Entonces yo estoy que quiero hacerlo a medida. Nik nahet, nik bilatzetena hori sortu Bai, nahet. zure parametro hoiekin, eta azkenean zuk berdezun hori ematia, ez? Eta ian, 32 urte askat, nik Bueno, ja ez nahi dut esan. Oan ja ez dutela nahi, hasi, en plan, motiak ezagutzen gaur bat, bihar bat, beste bat. Joder, ni estabilidade pixkat nahi, eta Claro. orduan ja, que voy a encontrar a uno, jo, pues que sea uno que se quede un tiempo, no? bai, hortan arrazoiak kasu, eta nik usteet behitu, Osa, justo haintxe esan du 32 urte askala, ez dakit alko nun berez errepikau, baino askotan edadio izatea bastante puntu, como en kontra iteizuna, porque lehen hori goatzen naiz, lehen oitzen deula honta, ez da zentela, jo, eske, ja 32 urte askada tardatzen, nahi naiz. Eta esan indizut, en plan, zenek jartzeitu limitiak, osa, zeba esatezu tardatzen naizela, no? 32 urte askazu, baino, como si tienes 42 o 52, oza, nik uste gizartean daola presio bat bezala, oza, pizkare bai nire raiakin lotzeko, Oza, nik adibidez sentitzet presio bat daola ligatzeak orduan, oza, ez decir, 21 urte askazu, venga, Guztiz ados. 32 urte askazu, hor ya está, venga, hor da, zeitezu. En plan, como que se te está pasando. Bai. Ta ja, sarro zeanean, ni te cuento. Eta gero baina, denbora pasatzen jutea, bola bat bezala egite zaizu, inseguridadiak etortze zaizkizu, ze errepente igual daskazu, nik 32, baina imagina, 38 urteko tipo bat, dijoala, ez dakiz zenbat urte ligau gabe, baina inseguridadiak, sexu harremanetan jakingoet gaur egun iteian gauzak iten, ja herramientak ez dakiz esatean, igual daskat printzipio arkaiko kutre horiek de fita batea jungo geha eta nik konbidatuko izut. Total. Orduan, denboran kontua meloi handi bada. Eta hori izatezula, nikoen galdetuko nien gazte askoi ez, nere edadeko askoi, behaiek 18 urtekin adibidez, asko ligatze zuen garai hortan, aber benetan disfrutatze zuen. Aber benetan ite zuen behaiek hil nahi zuena. Nik adibidez oain hasi naiz ligatzen, nik egon naiz bizitza guztia sin comerme una rosca, y lo digo, y no pasa nada. También he estado súper amargada y súper triste y llorando y viendo pelis de amor para alimentar mi corazón. Eso no ayuda, esan berrakat que ez du... Baina oain, que hasi naizela ligatzen ja konstienteki, askoz polito da, eta askoz... Gehiago disfrutatzen zu da, de hecho, igual hasta naturalo atatzen zaizu. Askoz naturalo. Ze askotan bada, igual lehenengo berdezula zuk zure gorputzakin o zure sentimendu o pertsonalitateakin full aurkitzia da esatia, bueno, ya 100% kompletauta naola de beratzen ezera izpilura da que me reconozco, aurrea, no? Osa, ni adibidez, nahi rabia asko emati da, nire lagunda ezagun asko dakien, ni naiz pertsona bat oso irekia rollo que festetan nola edo zeinekin altela itzein, festetan o gun normal baten, en plan, irekitzean asunto hori, pues no me cuesta, baina baldin bada rollo ligatzak orduan, itxite naiz. Alo, ez dakit zeba, baki zeba inseguriaia gatikan, itxi bezala iten ez dakizton raia mateitzea, como, iruitze zait, alo, pertsonalidade polit bakatela, hasta, como, erresa naizela eramateko, baina beti gertatzen zait, o itxite naizela, o que me quedo en la friend zone. Eta horrek matei, rabi bat, ai. La friendzone, qué puta mierda. Bai. Qué duro. Es que... Ni beti orgatzen naiz. Ni beti orgatzen naiz. Y más te voy a decir, ya nao de quedar como el gracioso eta el majo, aizu. Pia identifikatzen naiz zurekin, pia bat. Porque nik esatez, joder, kriston tipa simpatika naiz. Literal. Nahi jendeak maiteit, tio, nahi kaletik, jende guztiak kaso iteit, lanian asko maite die, joder, nere kuadrian, leku guztitan, tio. Hago grupo, eta tengo carisma, eta no es por ser una flipada, baina eske, hola da. Bai, totalmente. Baina gero ze gertatzea.
Osea, gero inork ez du nahi nerekin, Ja. Ez que, orduan, ze faiatzeu, alde batetik nire kondizioak. Mm. Vale, orduan, ja oain urtiak aurrera dijoaztela pentsatzet, jo, egongoa, nik ulertzet igual, 25 urten eskanean, 25 urteko tipo batek, que para él era un dramón y un melón enamorarse de una tía como yo, con acondroplasia, que mide 1,30, eta esan, nire lagunak, ai ama, zelotz, nola egongo naiz ni olako tipo batekin. Bai, en plan, vergüenza ajena matia olako zozez. Baina nik uste goen ja esperantza dakat, ja, que me acerco a hombres de 40, ahí lo dejamos, baina pertsona haiek, jo, badakaela kapazitate hori, esateko, bueno, abitu nahi nire lagunak plin, nik pertsona ezagutuet eta aurrea honekin, ez? Bai. Osa, nik behitu hau galdera bada, igual, kompromiso bat nola jartzezu, baina esan dezula bat 30 neurtzezula da hori dena, noiz baiten sentiuzea igual, como parre indizuela zuretazo, igual esatezula, jo, ba, igual morbo gatikan idazteio, porque nik asko jarraitzizut esan berrakat, eta adibidez larak, ba, Instagramen o Insta historietan beti jotzituzu, ba, ez dakit igual kaptura batzuk mezu batzunak tela. Ta, jo, askotan bai emateitela gugua, ba, galdetzeko da, oain arte ez dizu galdeu, pues porque, parece mentira, baino, oain hasi gara ematen, tanborra dagatikan, salatzeko tanborra dagatikan, Arkaitz Mendi, soziade honena, eta, joe, ba, beti eukiet gogo hori zuri galdetzeko, ez? Bai, a ber, gauza da, eske, jebia da asuntua, ni Tinderren hasi nintzen, igual hain dela 7-8 urte. Eta sorpresa handi bat eramanun, ze match pila bat lortu nitun, eta zita batzuk eukin nitun, eta zita nahiko sanuak. Egia da ni igual pixkatu mio nintzala, eta nik enekin ligatzen, tio. Ez dakit ligatzen jakin berdan edo, inorrek ez daki nire ustez. Baina ni oso pardilla sentitzen nintzen. Dardu ni beti pertsonalidadea galtzen, porque ni banekin pertsonalidadea nekala, baina zita horietan pues me dejaba llevar, le reía las gracias, ay, motorra gustatzen zaizkizu, y me pasaba toda la cita escuchando hablar de motos y un rollo. Eta hori ikasten ju naiz. Eta enun ezer lortu, bikotian un lortu, ba, zita batzuk bai, baina poco más. Urtiak pasadia, eta niko hain nindet nire lan pertsonala zeukiet, una crisis de los 30 superpotente, psikologoa juten hasi naiz, 2 urten ijoa ja, mendekan nire terapeutai musu bat. Guazen psikologoa jutena normalizatzea. Bai. Eta, hasi naiz genian, nire barruan zehondana lantzen, beste lara bat atea da. Eta atera da lara bat, kriston powerrakin, oza, ja inseguridade gutxiokin, adibidez, ondartza jutena izegunero, baino jantzian, ni bakarrik ureta, oza, hau ez deti nioiz, ni zara ustarra naiz, da, 30 urtetan enaiz ondartza jun. Ja. Oza, enaiz hain morena egon bizitzan. Zaratzeko ondartza atela. Orduan, ze gertatzea. Oain hasi naizela, Tinderren bai, hau demostratzen, ¿no? Porque al final lo que trabajas por dentro exteriorizatu en verdad, bai. Y cuando yo he empezado pues, a estar segura, a enseñar más mi cuerpo, a ser más expresiva, gestos, tal, no sé, a ser más picona, pues ya ha entrado, o sea, sartu dia beste mutil mota batzuk, bizitza, osea, Tinderren. Eta horiek dira morboso, askeroso batzuk. Esate zuenak, bai, zuzenian sexua nahi duela, bale, sexua bakarrik nahi zuela, nahi oso ondo iruditze zait. Porque nire kuadriako asko ire bai, Tinderretik sartu zaizkio olakoak. Claro. Oye, yo solo quiero esto, pues muy bien. Bai, oza, reciprokoa balin bada, eta biak berdin aurkitza balin bazu, o interes hori balin bakazu, aurrea. Baina zuk ezin diazu esan, tio, nik bihotz badakar, nik lan bat atzetik nire bihotza zaintzeko, orduan, ezin diazu esan. Es que las enanas como tú me ponen mogollón. Es que como me gustaría follarme a una enana. Pero lo primero, tío, ni, hola, ¿qué tal? Uste azkenean porno munduan pertsona txikiak enano asko erabilidia, orduan horrek fantasia hori sortu du gizon askotan. Bai, como que pornoak pizkat iraindu, zikindu indu irudi hori. Ez que fuerte iruditzen, beti ikusten ditu zure historiak, atzetik daun sentimendu pertsona o lanketa hori kontuan esartzea, eta jendeak nik uste... Eta hortan nahi nahiz, pizkat, mina indit. Gaina zuk Tinderren, hemen denok Tinder gutxi gora bera nola funtzionatzen bakigu, eta zuk Tinderren dazkazu filtro batzuk, ez? Eta zuk hor jarri dezakezu, busco una relación seria, rollos, pero ya veremos, solo sexo me da igual. Orduan, zuk ikustezu, tipa batek hori jarri dula,
Ez zu hori esan. Da gaina Ja, jarrita dakat lo de responsabilidad afectiva, por favor. Osea, ja. pertsona naiz. Eta oaindik gaur egun hori jarri berri izana jendeak errespetatzeko o edukazio minimo bat edukitzeko fuertea iruditzen zait, lo de tener un poquito de personalidad afectiva eta no sé qué. Osea, gauzek oaindik gaur egun helaraztia izan berdunean minimo bat. Osea, nik azkenean ez denai norbaitekin egon ez baldin baka errespetua eta holako burradak esate ditunak. Orduan ja, osea, ez dakit nola sartzen zaion pertsona horrei atraktiboa izango ala komentario tonto horiek Nik bakizu soltatzea. ze pentsatzeten pertsona horietaz, uste leno kafian, zehose, aipatu izutela, baina iruditzen zaizkit pertsona horiek dazkala komplejo pila bat. Nik nire kasuan, hola pentsatzet. Dia pertsona batzuk, hasi diala entorno normal baten, lagunak dazkae, baina gero bai dazkae komplejo pila bat. Eta ez dia inoiz atrebiu, ligatzea, bale? Baien mobidagatik. Eta orduan, pues igual beti gustatu izan zaie, pues la típica tía pues guapa, normativa, maja, pero pertsona horrek esateo, ni enaiz inoiz hurbilduko neska horrengana. Superior bezala Bai, ikusten. hola ikustegu inalcanzable. Eta de repente ni esantzen naiz. Esategu, bueno, Lara, bueno, un poco mona, es, pero bueno, pues mide 1,30, pues esa condroplásica, pues, no sé, morfológicamente es un ser un poco extraño, lo que sea. Eta orduan esategu, bueno, igual Larakin badakat seguridade hori, beregana hurbiltzeko eta berekin zerbait egiten saiatzeko. Zer gertatzea, pausu hori emateguenean, nik zeituan detektatze ditut horiek, Eta ja ikuste ditutenean, porque normalean ez dian ere gana ligatzen etortzen, baina etortzen ganean beti perfil hori betetzea, beti. Eta orduan, de repente, esagutzeienean, haua irekitzetenean da, parrafada hau soltatzetenean, zategu, bua, txabal, adonde goi, agur, que marrón, eta kagau itea, benetan. Eta beti iguala da. Osea, beti bazpare gainea, olako perfilak izateia, astianak rollo imponitzen bezala, o pizkat como territorioa markatu nahian. Bai ez zure gainetik. Hori da, nola zuk arazo edo kondizio fisiko hau dakasun, hobeto esan da, como que nizu baino gehiago izango nahiz, zuk segurunik inseguridadeko ikituzula. Hori da. Eta behek ez dakie, bueno, aldu izan inseguridadeak jarraitzen dituzula eukitzen edo tal, baina igual ez dakie prozesu bat izan dezula nun zure burua maitatzen ikasi ezu, hasta oztopoiek gainditzen saiatu eta lortu ezu, eta jo, gerozuk hitzeitezu da ikustia, como que inteligentzi gehiago kasula behik baino, nik uste hor kagauitea da horre emateu atzera pausua. Osa, nik uste hori bai importantia dela esatia, que gaur egun, zero respeto, eta olako aplikazioak nik uste bai, onak diala, olako gauzak azaleratzei alako, olako egoerak, eta azkenean, ikustalako jendean olakoa da, baina gero bai, txarrase, de bai daude como eragin batzuk, adibes pornoa, tal, da nik uste jendeak, dakala ikuspegi bat, olako aplikazioetan zabaldu itana da, desgraziz jende askok jarraitzeula hola izaten. Ez dakit ondo hain ezen itzeiten, baina, parte batetik bildurra bezala amateu. Ez que Tinderrek ligatzeko ez du bali. Ez dakit nola esan, ez dakit hemen nola esatia dakate, baina ez que nahi foiatzea baino, ligatzea gehiago gustatzen zait. Se me mueven más cosas. Esan, pertsona bat aurkitu, feelinga sortu, begiradak, noizean behin ikutu, baina tensio hori sortu, ez? Gero, pertsona horrekin gaina suertea alin bakazu eta pertsona horrekin oheratze basea, pues éxito, oso ondo. Baina Tinderreko batekin gauza estela bakarrikan txostaniteko, oheratzeko, pues tío, ¿qué quieres que te diga? Qué frío. Osea, hori batzai gustatzen, eske benetan hori etzai gustatzen. Eta hemen balin bada norbait nerekin matxinduna Tinderren eta sexua bakarrik nahi duna, pues agur, goodbye, maitia. Un besi, guapi. Me siento ahora como demasiado influencer, o sea, esto es un plan muy cutre, esto es súper cutre, pero lo digo en serio. A mí, dame un abrazo, a mí conquístame con una mirada, con cosas bonitas. Ez esan hain kutria. Ese es. Eta nik uste ez dala saia kutria, o sea, ez da saia kutria zizatia, te quiero decir, kurrau pizkat. Gaur egun ez da kurratzen, en plan, o sea, irutzen nik adibidez, oain beste perspektiba batetik kontauko, en plan, gaztiak, a ver, denak gaztiak, baina te quiero decir,
umiago geana, digamos, esperientzi gutxi Bueno, daukagunak, tú estás ya, su gaztea zea, tío. ja, bakit. Osa, ligatzen jendeak en el sentido de, inguruan ikustet, como que jendea nola sartzean rollo ligatzea, imagino, gu haude grupuan da, batzuk ja nola behiratze, bueno, nola como kolegeo de beitu hori, osa, como que ez dago filtrua, da, como, tío, jendia da, pertsonak dia, osa, ez dakit nola esan, no? Eta nire adibidez askotan, nire kuadriako laguna izan, eta nola ligatzea, porque, nik inguran ikustet, como que ligau eta hola ite eta, osa, ez dakit enbidia da, baina como nahet, como hori bizi, ¿sabes? Mariposiak euki, o norbait ezagutu, baina ezagutu beste intentzio batzukin, no? Ta, eske egia da ez da hola metodon bat, ez dakit nola esan, ez daude pauta batzuk esatezula, hau eta hau inda, 100% ligau ingozu. Baitu, nik uste, oain 32 urteetan, behin bakarrik ligau detela eta oain konturatu naizela. Osea, eske ligatziana ez da errezeta bat, ez da zuk hau, eta hau inberdezu, eta hola ligau ingo ezu. Eske nik uste ligatzia dala kimika kontu bat, osea, estar en el momento adecuado con la persona adecuada. Encontrarse dos personas eta momentu hortan, elektrizidade hori sortu behar da. Zerbait, eta hori nota uitea, eta hori da ligatzia. Eta hori igual etzaizu urte askotan pasatzen, de repente pasatzen zaizu, baina ez da, nire ustez, tipo hori gustatzen zait, voy a ligar con él. No, porque si la otra persona no quiere ligar contigo, no estáis ligando. Claro, ez da... Da algo que tiene que surgir, mucho más natural. No sé, desde otro punto. Erderaz asko hain ezitza egiten barkatu. Lasai, amor. Estresatzen moduan espresatu, que marmarrean... Ez, baina gero zarautzen pixkat gauta sentitzen naiz. Bueno, zu lasai. Period. Hemen marmarenen egiak bakarrekan esatea, vale? Baina nik uste importantea dela. Barkatu, kukoroketakoak, aldait esan, kukoroketakoak gehalako beti, ekideu etiketa bat, erderaz hitz egite deula, eta gu euskalduna geha, vale? Baina, bueno, batzutan, erderaz hitz egitet, erderaz hitz egin nahi detelako. Eta gora eskola publikoak ipuntz. Hori da, oporokieta. Period. Eta upa, lasai eso. Lasai. Ez, bueno, danak maite ditugu, eskola danak maite ditugu, baina, karo. Gaztetan rivalidade asko genekan, horreketzun laguntzen, eta ja, bueno, Eta playeroak eta gauzaik ez dio bate laguntzen, oza txikitako. Eta txurrukako kanpamentua. Bueno. Baina, pixkat maitasunian zentrauta ligoteuan, oza, nik uste, eta gehien bat inbitau dizut, porque basea pertsona transparente bat, nun, zure jarraiteak inda asko partekatze dituzunak zure bizipenak da hori dena. Eta jo, nik uste, gaur egun, pixkat bai begiak ireki behar dela jendei, porque eske nire ustez galdu inda maitatzeko modu xalau hori, o pixkat, igual peli asko ikusitugu. Baina, rollo... Nola ez ditugu pelikula horiek ikusiko, tio. Ja. Eske nik berdet, eske alimentau inberdet. Bai. Eske nik aizkiteie, nire ustez. Osa, ez dakit ikusetak asun Heartstoppers. Baiet nahiko nun esan zeuzo zinezelian naiz, baina... Nik uste baiet. Tio, ikusi nun hori, eta eske gaizki intzin. Porque eske, hain ñoñua zan, eta hain como perfectua esaten nola, eska, de koña ez da gertauko. Baina zeba ez. Baiet, ni horrekin, asko kesate izue... Produkziotik anez etzaidea esaten. No, produkziotik ez esateu, ez duela asko sinisten hortan. Beitu, bi gauze donen hau ados. Bat, cuando esate iguenean, tu fluye, hori ez da egia. Eta gero esate iguenean, el amor no es como en las películas. Pues mira, eso creo que sí. ¿Por qué no puede ser como en las películas? ¿Por qué para mí una historia de amor no puede ser así de romántica? Pues igual sí. Ya, a ver, nik uste te va igual... Sí. O sea, obviamente, lo del printze urdinana oso idealizauta dakau. Hombre, bai. Eta printzesa eta hostillak baino... baino... Bueno, pelikulak evoluzionatzen dijo. Claro. Ez gaude hitz egiten high school musikaleko garaiko pelikuletan. Bai, hori egia da. Ez que beti sentitzen naiz como oso ilusua, en plan, ikustet hori pantailan, eta gero juten naiz larun bat batian parranda, esatet, ostras, en plan, como que dena puzkau dit, en plan, ulertze zait. Que, oza, ez da zer txarra larun bateko parrandetan ligatzen, oza, hemendikan ez denai inorreik juzgau ni kritikau, si de hecho hasta eukitzia, poderio norbaitena juteko ez ezaguna, o bueno, ikusi esuna, que te mola, tal da,
jutia tal astea dantzatzen da, gero bukatzea iturrira laguntzen ura eratea, pues, oie, oso ondo. Ez que, a ber, gauza bat esango zu. Osa, ez dakit, nahi bizitza nola aurpegira o mensajes etzaizki asko Neire ez, deklaratu. baina aldi bian. Baina, imaginatu, deklaratu nahi zu, ez? Osa, zeu zen nahi diozu esan, porque soaz, 15 egun horrekin bueltaka, zure lagunak batzuk esatizue, bai, ez biali, osu, no pasa nada, beste batzuk. Bueno, a ver, itxoen pizka, no seke, eta zuia kristaldea gauta zaude. Eta gero, konturatzea, ni guan ja hasi naiz, cuesta abajo y sin frenos y a la piscina, y se lo voy a decir, eta mensaje hori bialiko jot, porque ez dut ridikulo ingo, porque nahi al revés gertau zaitenian, ez zaiten askotan gertau. Nahi norbaitek mezu bat bialitenian esanez, oye, pues igual, gustau ite jazu, ez dut parada txarre hartu, es más, pues, eta ez dit ez da pena eman pertsona horrek, pues behitu, ez, lo que sea, eta gero gainean ni saiatu naiz, pertsona horrekin normaltasunez jokatzen, edo ikusten balin baiot, kristan simpatika izango naiz, eta desdramatizatzen saiatu da, ez dut berdina sentitzen, y jazta. Eta zeba gu bestaldian gaudenian, pertsona horrei deklaratzeko zenbat sufritze dugu. Y si sale bien, tío. Y si sale bien, pero es que si sale mal, de bai ondo dao. No va a pasar nada, pertsona horrek ez du, joder, ez. Ja. Ez dizu... Bai, o like bat ematia, no, jo que se. Joder, hori da. Ja. Ez da izu askotan gerta igual zure lagun batek erakuste izu gustatzen zaion mutil baten Instagrama. Eta emate izu, eta está más preocupada de que no le des a ningún like. Bai. ¿No? Pues ¿qué pasa? Pues tío, dale un like si te gusta. Si estás enseñando a toda tu cuadrilla su Instagram con las fotos de él, ja, ez da esan pues se te escapa un like. Que eso es una ayudita, hombre. Ja. Ez que, a ber, nire egia esan askotan soltauko un like bat, hortikan, baino enaiz atrebetzen. Ez que da, como que nahi gabe atatzen zaiten plan, eta asko esan eta mendikan pertsona hori, oza, kuadriako da lagun denai eskerrik asko, eta produkzioko jende ere bai, en plan beti esan dea lo espabilatzeko. Ez espabilau rollo tal, baino, esateko alo, bai, en plan rollo, alde zu tal, da beti, en plan, atzea pauso hori ematet, porque irutzi zait, como que, inorroi ez diotela gustauko. Alo, Guaian, tío. Hori dakar. Gustan gutxi ezagutzei zut, baino... Es que lánzate, tío. O sea, lánzate, bai. Hori falta zait, jende asko kesatik desmendenazia falta zaitela. Baino, ez dakit, ez que zai aite zait. Porque gaur egun dao dena hain, como estabilizauta, hain, como que denak patroi berdina, ez que ez dakit ulertzea zuen. A ber, putada da, barkatu, Hemen, arazoa da, gauzak asko luzatzen dituzunean, porque zuri norbait gustatzen haste zaizunean, Bai. zuk momentuan, ez bai oso horrez errezaten, zer gertatzea, gauzoa luzatzen jutea, zu gehiago maite minduko zea, relazioa intensuo izangoa. Tardun zuia deklaratzeako ezezkoa jasotzen baizu, pues es un palazo que te cagas. O sea, es un palazo y se pasa mal. Bai. Baina, momentuan fresko daunean gauza, es ahí donde tienes que actuar. Pues igual aplica un A ver, Saya ingo, Sai. Ahora mismo mis amigas están escuchando esto y estarán diciendo, esta tonta, que está diciendo que no ha hecho nada de lo que está diciendo en su vida. Pero chicas, oain hasi naiz. Oain hasi naiz. Oain gutxi hasi naiz. Eta ez da berandu, ez da ni goizotan, ere ustez bai norbaitein motibo nahi bali maizu ligatza dola, ez diozu ni presioa sartu ber, ni esan tardatzen aizea o espabila o tal, porque nik uste horrek ere ja nahiko presioak hau gizartean como gauzak iteko da aurrea lantzatzeko, como pa que zure lagunako ingurukoako la empiecen, que nahi etzaiten joz gertauen, suerte hori dakat, que beti denak lagundu indie, o animaude, baina ez animaude, venga, espabilo zen, animau honea de, joian, benetan, tal, asko balioso, tal, oza, baina badaude kasu asko, nun igual, bai, esate izula badenga espabila gotia, hogeita ma bihortaz gauz, porque fijo igual gertau zaizula de, en plan, Lara igual ja, ez tezu nahi euki mutil bat, o neskat, o lo que sea, o bikote bat, rollo, ez dizu inoiz jarri como presio hori. Beitu, nahi hoain, hasi zait pasatzen presioa, ez nire inguruan ez, oza, da presio generala, gizartiak sortun presioa. Nire familia aldetik, nire lagunan aldetik ez, baina nahi bai aizaitela gertatzen, amatasunan kontuan, ez, nik amana ez izan, nik oain dela bi urte neukin unola puntu bat de, nahi ama izatea guztauko zitzaiten, ni meikutan eo naiz, eta nahi meikoak izan die, ni totalmente kapazen naizela, ama izateko. Tratamendu bidez izango zala, bikoteakin o bikote gabe, pixkat, azkenean alterazio genetiko bat da, gen hori kentzeko, ez? Eta
akondroplasia ez dakan ume bat eukitzeko, baina ze gertatzen zaiten? Nikoen esatet, nikoen mutil bat nahet. Maite mindu nahet. Eta gustako zitzaiten ja mutil hori gehatzia. Eta mutil hori aita izatia. Osa, bueno, aita nahi izatia. Ondo zanet? Bai, aita nahi izatia. Aita nahi izatia. Nik adu daudaen nahi. Bueno, bai. Ulertu da. Orduan hemen ez jartziak izkioso, hemen inorez da euskatzen. Orduan, oain inberdet erabaki. Oain inberdet erabaki. Seguimos buscando el amor. Esa persona querrá tener hijos y fantástico, éxito, al lío, ya está, solucionado. Nik nahetena lortuet. Puede pasar, niko hain mutil bat aurkitzet, ezagutzega, pirat naite mintzegea, eta igual esatit babitu nik ez ditu unak. O bestela, azkenengo 3. kasua, denbora pasatzia, nik inorrez aurkitzia, eta azkenean esan, bueno, ama bakarrik izango naiz. Tardu nik ja badakit, ama bakarrik izate hortan, oaindik eta saio izango gala, gero mutil bat aurkitzia. Ulertzen? Bai, totalmente. Oaina pixkat, krisi pertsonal hortan. Ja. Bai, eske hori ezin dezu planeau. Osa, desgraziz ezin da ser planeau mundu hontan. A ver, zentzule maiteok. Karo, guazen zure proposamen badaka. Esan zure proposamen hori, bueno, eskaera o... Nola esan, sí. Jo, zuk esan diazu leno, aberitxon. Bai. Ez da guatzen. Bai, eta importantia da, Oso importantia da. Esto por si vale. Etxe bizitza dakat. Piztina gabe. Ez que zarautzen hori bain rarua da. Zarautzen etxe bizitza dakat. Lan fijoa dakat. Laguna daskat. Tengo vida sozial. Tamborradan ateatzea. Tamborradan ateatzen naiz. Soy martxosa. Ikusi, ezagutu idazue barrutik, benetan. Bai, akondroplasia dakat, baino benetan. Baino pertsona da pertsona da politika. Zu bat 80ekin da, ni bat 30ekin, baina nahi berdin dit. Eta zuri berdin baldin baizu, come with me. Literal, slay. Ojalá norbaitek nahi balen bagidatzi, bueno. Marmarrian kontura ez idatzi, sino bere Instagramea o... arroba larazati. Me encanta el promo augitia, o sea, es lo más. Jo, nik remenikan beste promoa tingoet. En plan, ikuste balin bai azue, produkziotikan gauza bat akordara. Eskerrik asko produkzioko lagun honei. Heterosensibleak nahi ditut, bale? Heteropasikoak ez eski gustatzen, barkatu. Baina ez nik, kantzer balin bada asko hobeto, baina bueno, hori ja... Hori igual gehiagizkoa da, amore. Da. Baina heterosensibleak, bale? Osea, inteligencia emocional, feminista hitza entzuteunean, que no sufra, que no le salga urticaria, que sea activista en lo que sea. Un heterosensible, por favor. Que yo tengo muchos amigos heterosensibles y necesito que para mi amor heterosensible, mi pareja heterosensible, mis amigos no heteros, pues sean lo mejor. Bai. Y que no tenga que tener nunca una conversación de este tipo con esa persona. Sino, agur. Oso ondo. Y punch. Nik enekan eskairakan, pero ya que estamos... Hombre, tienes que pedir. Bai, bueno, nik eskaera... Nire eskaera da barkatu, nire buruai eskatze jot, dala gehiago empoderatzea, eta oain, pues bueno, denbora ikusita, arazo asko daudela gizartean da, ze asko daudela nire esatea, Jesus, como gauza estandar asko daudela da, pixkat eskemoiek puskatu, eta norbait gustatzea helin bazait, reziprokoa helin bada aurrea, eta ez balin bada, bueno, eskua mano bimusu, ipalante. Eta hau bakit, que jende asko esan gula, beti esan dizut hori. Niretzat zaila da, praktikan jartzea, baina, bueno, gutxinaka, kompromisu hori hartuko enerekiko, eta aurreak aingo dugu. Eta nik nire konsejua, benetan, da, konsejua, zegoen dela gutxi hasi naiziten, da ondo aizaitateatzen. Lanzate, tio. Osa, lanzate, esan txazu, norbaitegatik sentitzen astezeanian, ez dezu ridikula ingo, tio. Zuk ustezu baiet, baina ez dezu ridikula aiten, tio. Ez. Eta zuegria ez dezu ridikula aiten. Norbait gustatzen lehen bazaizue, aurrea. Produkziokoari ere, mesua.
produkzio kuantzaren mesua ona da. Baina bai, nik uste, hau pizkat ja borobiltzeko da kapituluai amaiera politat emateko, gonbidatu izutela, irutzen zaitelako, gardentasunez eramate dituzula gauza denak, zuk defenditzezuna argi aldarrikatzezula, eta ikuste zuela, keston pertsona interesgarria dela, eta bertzula mai onta etortzia, da bere sentimendu da iritzienak partekatzea, ze placer badan niretzako. Jo, ni kriston eskertuta, baina piat, maite diot, ez gara asko ezagutzen. Ez, la verdad. Ez, baina, bueno, beti kaletik eta ikusi izan gean, filinan da gure artean, eta nik bai bernula hemen nire leku bat, porque oso identifikatuta sentitzen nintzen, mai honekin, zurekin, eta panekin hemen oso eroso jongo nintzana. Ta ontzea ez da. Oso. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eta nik uste larak urrengo denboraldi baten egon berdula, ez? Bueno, Bali badago. igual con novedades. Ojalá, igual de repente urrengo kapitulan bat eiteunean zure bikoteak asudanik neria. Ai, ama! Tokamos madera. Ojalá, bueno, Hori oso ona izango zen, Hori izango zen programa especial. Gertatze balin bada, komprometitzega ikusliakin, iningo deula. Vale, otxaiak 14an, adibidez. Bueno, bai, asko gatzea, así que... Bueno. Saiatuko gea. Baina hori, bakarkan esan eskerrik asko, da jarraitzeko zure egoerak, iritziak, sentimenduak gardentasun denakin eramaten zen, nik uste nahi adibidez zure jarraitzaile gisa bezala, asko lagundu itela, eta de hecho begiak asko irekitzituzula, eta beharrezkoa iala olako gauzak zabaltzia, ze zoritxarez gizartia guainikan, dao. Ez da, me repito, eskerrik asko zuri, olako pertsonai, olako historiak edo esperientziak, kontatzeko espazio bat iteagatik. Osea, hau ezin dezu beste leku baten kontau. Así que bakizue. Hau, zuri esker. Así que bakizue marmarrian edozeinentzat eta edozeinentzako. Así que urrengo kapitulo baten ikustega eta larai mila esker amor. Zuri. Agur musu bat!